bueno, hemen gaude pelikulaz hitz egiteko, horrela nahi baduzue. Badakizue saioa euskeraz dela, baina desde luego edozein hizkuntzetan hitz egin dezakezue, gauza da kontuak eta pentsamenduak partekatzea. Orduan, ez beldurtu hizkuntzaldetik euskeraz egingo dugu, baina egin dezakegu gaztelaniaz, frantsesez, ingelesez, hori, esan dakoa, hitz egingo dugula, eskura dugun edozein hizkuntzetan. Bueno, lehen ez dizuet aipatu argazki zuzendaria zein den, Juan Amorós, oso zinegile garrantzitsua izan zen Espainiako zinemaren borroka guztietan, esaterako baita Barcelonako eskolak badakizue oso ibilbide polita eta oparoa izan zula, eta orduan bera izan zen Dante no es solamente severo pelikularen argazki zuzendaria Juan Amorós. Ez ahaztu ere muntaketan oso emakume fina ibili dela Teresa Font. Teresa Font aurkituko duzue garaiko pelikularik interesgarrienetan ausartetan Teresa Font. Nik uste bi izen horiek aipatu nahi nizkizuela, eta beste aldetik behar bada hortik abia gaitezke, elakite, zuek ikusi, baina nik uste dut oso atebimendu garrantzitsua izan zela gidoigileek eta zuzendariak, Arandak, esateako, hartutako erabaki hori, da Txaro Lopezek bi pertsonaia egiten ditu. Matiasen ama eta Matiasek maite duen prostituta helduarena. Eta galdetu ziotenean, Arandak esan zula, jakina hori ez zula Martin Santosek erabili, baina nabaria dela novelan, Matias amarekin maite minduta dagoela. Ediporen konplexua dula. Eta hogei gaitik, erabakizula, justu hori. Txaro Lopezek berak, bi pertsonaia egin zezan. Bueno, hori da, hori, azteko txapa, baina hori nerea da, zuek ideiarik, pensamendurik, gustorik, galderarik, behar bada erantzungo dudan edo behar bada ez, baldin badakit bai, baldin badakit ez, ideiaren bat? Ez? Victor Abrilek egiten ditu 3 paper ezberdinak, ez? Eta hori zegatik dakizu ideri dakizu edo? Justu, nola bait Vicente Arandak esan da pedoren emakume, desira dituen emakume guztien erretatua egiteko berak, gutako askok bezala, gure maitaleak osoak izan zitezkela nahiko genuke, hori, nolabait pedok osatzen duela berak desiraturiko emakume osoa.
alde batetik intelektuala, eta gaina eltangerotik, atxerritik etorritakoa, bestea, hori da, horreixegaitik, bere emakume osatu baten erretatua, ametxezko emakume totala egitagaitik, eta gero beste gauza bat, hori argita garbi dago, justu hori, Vicentek esan ziola Victoriari intelektualenarena egiteko, kontutan edukitzeko, Juliette Greco bezalako emakume bat. Victoriak ezekin Juliette Greco nor zen, baina, karo, irudiak eta kantak eta bar, erakutsi zizkion. Baina, bai, inspirazioa Victoriaren txat, Vicentek esan da, Juliette Greco. Baina hori eleberrian, novelan ez da azaltzen horrela. Ez, nik behin eta berriro aipatzen duguna gure saiotan, ez da? Zinema, eta dakizuena, jakina, zinema eta literatura, eta komikia, eta pintura, eta musika, eta bar, hizkuntzak zeharo desberdinak ditu, eta ulertzeko eta pantailatzeko era desberdinak. Horrexegatik nik uste dut aurkezpenean hartu dudan hitza izan dela arakatu, elda? Gidoigile baten lana edo egin beharra da, nola bai, kendu guztia behar bada zinemarako balio ez duen guztia kendu, eta saiatu bilatzen, aurkitzen, berrinterpretatzen. Gero, euskalo, behar bada, ados gaude, autorea euskalo, gaina hori ere oso puntu garrantzitsua. Bai Vicentek, bai poeta Gabinadek, beldurra zioten Martin Santosek lortutako ospe hori, eta gaina hori berriz jotako autore eta gizaki baten ospeak beldurtzen zitun bai Antonio, bai Vicente, zaila zelako ezen, errokituko dugu Euskal Honoren novela ez, ja mito bilakatu zen bai novela, bai Luis. Begoña, eta, ausardiaz ari garela, ezakit, abortori filmatzea ere, erabaki ausarta izan zen garaian, ze, asko ikusten da, ez odol gehiegi, baina, goera bai da, niri iruditu zait, garairako, ezakit. Karo, bai, pentsazazue gaudela 86an, eskerrak zentsura bukatu berria zela, eskerrak Pilar Miroren legea hor zegoela, eta bai, ausardi osoa, pelikula oso ausarta da, bai maneretan, bai ideologian, eta bai momentu hartako ikusleen txat, ez da? Bai, jakina abortoarena, gaina betikoa, izan zuen arrakasta, baina oso pelikula zaila zen aretoak betetzeko, ez zuen aretorik bete, eta jakin, ez zuten inolako poemaik izan, hori erakunden aurrean, pentsatzen dut behar bada, pentsatzen dut ez badakit, Espainiako telebistak esan ziela, eta heldu zue pizkat lehunduko
eta ez zuten leundu, ikusi dugun bezala. Eta hori beste gauza bat, lehen komentatu dudana, Vicentek berak esan da, ez uste berak Tiempo de Silencio horren zaila zenik irakurtzeko. Beti izan du aura hori, ez da mito hori hizkuntzaldetik, horren barrokoa, horren hori bilatua eta aurkitua horren ironikoa, Paco Umbralek esaten zuen Martín Santos zela un Joyce de la meseta, eta, bueno, egia da, oker zerron, eta, bueno, gaina Paco Umbralek badakigu ez zula ez Joyce eta ez Tiempo de Silencio irakurri, baina badakizue nolakoa zen Paco Umbral, baina hori, hizkuntza hori, Follner esaterako hor dago, badakizue momentu hartan bai, realismo sozialen kokatzen dela, baina ala ere ja badabil hizkuntza aldetik, justu hori El Jarama bezalako nobeletatik aldentzen, ja badu nahia hizkuntzarekin lan egiteko, jolas egiteko eta ironiaz erabiltzeko hizkuntza, gaztelania, espainola, baina, bueno, harira. Vicentek pentsatzen zuen ez zela horren zaila, ez irakurtzen, ez zinema bihurtzen. Eta nik uste dut oso ondo, zuek esan, hori da nire ideia, eta, bueno, badakit hemen nagoela pelikula defendatzeko, baina defendatzen dut gustoko dudalako, gaina oso ondo heldu dio Martín Santosen hizkuntzari eltzen, Martín Santosen hizkuntzari oso ondo heldu dio. Ofeko ahotsaren erabilpena oso zentzuzkoa da, nik uste dut, oso egokia, bukaraldean nik zuentzako saio hau prestatzen nahi nintzela berriro ikusi nun, eta ez nintzen akordatzen nola bukatzen zen, eta oso goga da Eunukoei buruz esaten duna, Ela Mohammad, eta orduan oso momentu zehatzetan erabiltzen du ofeko ahotsa, eta badakizue ofeko ahotsa erabiltzea arriskutsua dela pelikula batean. Narratzaile bat edukitzea atzetik, behar bada pelikula zapustuko dizula, nik uste dut zuek esan, baina hori egia da, badagoela historio bat, badagoela oso historio cinematografikoa, hizkuntza barroka eta zoragarri horren azpian, eta gidoiak lortu egin du, eta gauza bera gertatzen da bukatu gabe utzizun novela honetan, tiempo de destrucción, hau da, justu orain esaten dena work in progress bat, ohar elbetea, baina ez editoraren ohar elbetea, baizik eta Martín Santosek berak egindako oharrez, eta kontatzen du, baina, karo, bere hizkuntzaz Tolosan gertatutako hilketa bat. Oraindik Tolosako jende askok gogoratzen duna. Bada, eta da thriller handi bat, baina nahi
erabilia bai literatura, bai hizkuntza, bai ironia, kasu honetan jauntxoen kontrako, Tolosako industrialen kontrako ironia, baina hau da baita oso liburu noir, beltza eta kriminala. Zer egingo dugu zuek esan, jarriko ditugu irudiak eta jarraituko dugu hizketan, edo esan ez dut, bai pelikulas, edo baita hori nire ideia hori Martin Santos kreatura sinematografikoaz edo. Ondo ditzen zezu? Mesedez. Hasierako hori hau minuto batzu. Historia da, badakizue, behitu, ez esan itxurosoa ez denik, eta badaki kamarei begira. Hori, jarraituko dugu hizketan. Komentatutakoa, badakizue existitu zela Akademia Errante izeneko asmo bat, kuadrilla bat, oso irautzailea, oso anarkikoa, eta hori hor zirela Martin Santos, Nestor Basterretxea, Fernando Larroquet, Koldo Michelena bera, eta asmoa zen bizitzaz, literaturaz, politikaz, eta nola ez, gastronomiaz itxegitea, mintxatzea, eta gozatzea. Eta ibiltzen ziren, txangoz, eskursioz ikusi ditugu denak justu itxean, Barojatarren etxean, dakizuen bezala, gero ikusiko ditugu Lezakan, gero joango dira Araotxera, han bilduko dira Oteizarekin. Orduan hori zen, eta hemen, jakina, emakume guzti horiek, edo horiek guztiak dira, Koldo Michelenaren emaztea, Rocío Luis Martín Santosen emaztea, Oteizarena, eta hor dabiltza nolabait Caballerito Aldazkoitia horien espiritua berreskuratu nahian. Hemengo irudien egilea Juan Laza, psikiatra, hor mediko batzuk, mediku pila ziren, kuadrilla horretan, eta
denek izan zuten oso harreman estua eta berezia zinemaekiko. Egia esateko, nik uste dut Luis Martin Santosi zinema bosk, baina hala ere bildu zen hori, Amalu pelikularen autorekin, badakizue, komentatu dizuet, Oteizak ez zula pelikulaik egin, baina bazula gidoi bat Akteon izenekoa, oso liburu ederra atera zuten punto de vista festivaleko jendeak, badakizue punto de vista egiten dela Iruñean, Oteiza al margen, eta hor komentatzen zen, justu hori esan nizuena hasieran, Oteizaren txat, kamerak izan behar zula pistola. Zelaiak esaten zuen poesia zela etorkizunaz eta esperantzaz kargaturiko ahma bat, Oteizaren txat zinema zen. Araotzen gaudela irudi horietan, nola ez akordatu Lope de Aguirrerekin, eta nola ez akordatu hori Herzogrekin eta Kauskinskirekin orain daude aginan, badakizue, Oteizak hor egin zion omenaldia Aita Donostiari, eta hor daude akademia errantekoak. Irudi horiek izan dira hori, filmotekak dituen artxibo horietako batenak, Valverde Lanfus familiak utxia hor, altxor bezala, hor dugu Araotzen berriro, nik uste kameraren kasi jaunta jabe, ikusten baldin baduzue, Laza zinegileak bazekin panoramika ederrak egiten, badakizue supersortzikoak direla, momentu hartan, hori derrepentean, aurkitu zuten, posibla zela, orain denok dakigun bezala jende guztia dabilela bere kamerarekin zinema egiten, hori bera gertatu zen garai horietan, supersortziko kamerekin. Esan dizuet, nik uste Martin Santosek ez ziola kaso handirik egiten zinemari, baina hala ere idatzi zuen kasik azken aurreko, ez baldin bada azken kontakizuna, Condenada belleza del mundo izenekoa, oso zaila aurkitzen, web horietan edo plataformetan batzuk eskatzen dizute 300 euro, ez da horrela egilena, ez da, 300 euro, nik azkenean badaude lau ale 40 eurotan, eta nik uste dut lortu dudala el Urogaio aldizkarian atera zen lehendabizikoz, eta uste dut lortu dudala, baina hori da, La condenada belleza del mundo horretan, jakina hemen, gure liburutegian, baduzue irakurgai, justu hori zen, momentu hartan Antonio Ezeiza izena zuen, orain denok ezagutzen dugun bezala, Antxon Ezeiza, Antonio Antxon Ezeizarekin batera, joan zen Almuñeka aldera, Antonio Ezeiza filmatu nahi zuelako
jakina, pelikula bat, bere lehendabizikoa, El próximo otoño izenekoa. Eta elkarrekin joan ziren kuadrillan Almuñeka aldera, kotxez, eta han eman zituzten egun batzuk. Eta hortik dator La condenada belleza del mundoren gogoeta. Badakizue Almuñeka turismoa, orain ezagutzen dugun turismoa, iristeak zen. Eta Martin Len Santosek aurre ikusi zuen zer gertatuko zen zoro horietan, mendi horietan, hondartza horietan, areta horietan, eta nolabait hori guztia azaltzen du La condenada belleza del mundo. Pelikula garrantzitsua, justu biak, Tiempo de silencio eta El próximo otoño, Amazonen dituzue ikusgai, Fritz Ole Espainiako zinemari eskainitako atalean. Baina, hortaz aparte, El próximo otoño oraintxe filmotekak jaso, oraintxe ez, baina orain dela gutxi jaso du Antxon Ezeizaren artxibo guztia. Sakabanaturik ziren hainbat udaletxetan, eta orain filmotekak bildu ditu, eta aztertzen ari dira, paper pila daude, pelikulak baino gehiago, baina, Antxon Ezeizaren altxorra ez dela galdu, filmoteka dela bere zaindari edo, baina hori, Tiempo de silencio, eta el próximo otoño ikusi nahi badituzue, hau berriro eta bestea ezagutu nahian, hori, Amazonen duzue. Oso kuriosoa, Victor Erice izan zen gidoigilea, edo gidoigile hoietako bat, beste ere jakina Antxon Ezeiza, baina pentsa ezazue, Antxon Ezeiza, Victor Erice gidoigile eta zuzendari laguntzailea, eta Elias Kerejetaren lehendabiziko ekoizpena, eta Martin Santos bertan. Baina hori, zinemari kasik erreparatu gabe, hala ere batzuk esaten dute Tiempo de silencio, novelan, badela nolabait neorealismoarekin lotu genezaken puntu bat, ez da? Hasierako Fellini, Vittorio De Sicarekin, eta ja Tiempo de destrucción horretan, ja konparazioetan hasten baldin bagara, Antonioni izan beharko genuke buruan. Baina beste kontu hori nik gure solasaldiaren tituluan esandakoa da, kreatura sinematografikoa ote. Behitu, badakizue kotxe iztipu batean hil zela, badakizue, misterioz inguraturiko iztipu bat izan zela, Rocío emaztea hil berria, esaten dute gaz iztipu batean, etxeko iztipu batean hil zela, baina bere buruaz beste egin ote zun, Rocío emaztea, baina hortaz aparte, emaztea hil berria, oso sartua politika aferetan garai deserroki batean.
Melitón Manzanos hortik zebilen. Justu hori, kuadrilla errante, akademia errante honetako kide guztiak, zelatatuz, zer garraio egiten zuten. Martin Santos espetxeratua Madrilen, eta bar, izan zitekeen atentatu politiko bat, auskalo, baina, eta ja, ausartena da, badakizue oso harreman arraroa eta beldurgarria zula aitarekin, aita gogorra, aita krudela zelako, eta baten batek idatzi du, ez bakarrik pentsatu edo hori almakizunetan ibili ondoren, ez idatzi egin du, ea, Martin Santosek aita akatu nahizun kotxean, eta gaizki atera, Leandro jauna bizirik atera zelako, eta Martin hil, baina, kontua da, Martinek Luis Martin Santosek esan zula, suertea dagoen ala ez, suertea duzun ala ez, bakarrik jakingo duzu kamioi bat aurreratzen duzunean. Eta, gaizki aurreratu zuen, momentu hartan gaian zen Donostiako egunean, Martin Santosek danborra da gogotatzen zuen. Eta posiblea baldin bazun alde egitea eta bidai batean izatea hemen danborrotxak ziren momentuetan, bazi joan, orduan, Madilera joan zen bertako lagunak bizitatxera, geratu zen Salamankan arkume bat erosteko, Gregorio Moranek idatzitako El cura y los mandarines liburu ikaragarrian esaten du badakigula zer gertatu zen Luis Martin Santosekin, zer gertatu zen Leandro jaunarekin, baina inork ez dakiela zer gertatu zen arkume gaixoarekin iztipu horretan. Baina, hori, suertea bakarrik jakingo duzun ala ez, kamioi bat aurreratzen duzunean, eta ondo ateratzen zaizu, baldin bazaizu, bale, eta bestela, akabo, ni gogoratu dit esaldi horrek, momentu haietan pelikula askotan eta Hollywoodeko izarrei buruz behin eta berriro esaten zena. Ez da, hil zaitez gazte, askar ibili, abiadura osoan bizi, hil zaitez gazte, eta zure gorpu ederra izango da. Eta, nik uste James Dean bezala, Kasik Marilyn bezala, Jimi Hendrix bezala, Amy Winehouse bezala, Martin Santos da dena, justu hori, azkar eta pediloso bizi zelako, gazte berrogei urtekin hil zelako, eta bere gorpua eta bere oroimena ederra da, desde luego, beti itxalen artean,
baina, bueno, bere gorpua ederra da, baina dakizuen bezala, naiz eta beti eskerraren alde izan, naiz eta beti kasik iraultzaile, claro, goi mailako gizarte bateko iraultzailen moduan, badakizue, egian duen plazari inork ez diola deitzen plaza Luis Martín Santos, baizik eta plaza handia, jendeak errefuz egin diolako izen hori, beti bezala jakintasunak jota, eldakitelako zelako borroka literaturan, zelako borroka guraso, eldakin nola zan euskeraz, kastadoren aurrean eta literatura, politika eta atxeraikoien konta egin zuen borroka hori, kasik inork ez du ezagutzen, kuriosoa da hori, Melinton Manzanas izan zula beti atxean, harrapatu nahian, eta derrepentean, inori, edo kasi inori, el gustatxea, plaza hundia, Luis Martín Santosen plaza izatea. Esango didazu ordua, barkatu. Bueno, vale, perfecto, oraindik. Eldakit, hori izan da nire txapa, zuena elda txapa izango nirea bai. Gogoetarik edo galderarik, edo auskalo zer. Baina, neske gabatzen ari dira eta eskeninen bitotezen. Zuen zunda Begoña, eske pelikula bere bizitzan dago. Egia da liburua irakurtzerakoan nik ez nuen pelikula imaginatzen, gero ikusi dut benetan esentzia edo arima hor dago, eta zurekin ados nago Vicente Arandako ondo eraman du zinemara, baina bere bizitzak bai badu pelikula bat. Claro, bai. Totalmente. Bai, total. Ez que hori betikoa, azten zara ikerketan eta arakatzen eta hori, eta ikusten duzu gauzapia daurela, hori behin eta berri esaten dela, baina gurean zinema bihurtzeko modukoa, pentsazazue, gaina hori Marruekosen, Morokon jaiotako gizaki bat, autore bat, gizon bat, aita militarra en la guerra de Marruecos, aluze mazen, zeharo frankista petoa lortzen du, jakina frankista zelako, eta baina barkatu, mediku ona zelako, zirujano primerakoa, claro, gerran tebatua, badakizue, ez Morokon eta ez inun gerrako edo guda zelaietan eldago kirofanarik eta eldago anestesiarik eta eldago, orduan, bertan tebatu zen Leandro jauna. Ona etorri, plaza lortua, egiako orain kiron klinika den, guretxat, hemengoentzat, edo neradeko hemengoentzat, gozekoentzat eta ubilekoentzat, kiron, era la klinika de Martín Santos, eta erosi zutenean, topoarekin gertatzen zaigun gauza bera, topoa da, ez da meteoa, el topo, ez esan, gauza bera, nolatan kiron klinika, ez, Martín Santos. Bueno, orduan, hori guztia, aita nahizun, Luis, gainera, hain zen
auskalo nola, esan dezagun arraroa leando zerbait esateagaitik, saiatu zela eta gogo, eta gainera erakundekin datuetan, Luis Martín Santos izateko, gogoratzen duzu, gauza behar gertatu zitzaion Franco horiela, nahi zun bere iloba Francisco Franco izan, eta ez aitaren izenarekin. Ba gauza bera, Leandro, berak nahi zun Luis Martín Santos. Bera nahizun Luis Martín Santos edo Luis Semea zirujano izatea eta horreizegaitik berak kontakoa erabakizun eta psikiatra bilakatu eta gaina fama handiko psikiatra orain dela bi aste entrevistatu nun nik beste motibo bategaitik emakume bat eta esan zidan bere etxean Luis Martín Santos zela aita eskizofreniatik sendatu zuen doktorea eta ez el tiempo de silencio zen autorea eta ez, osea, aita sendatu eta salbatu zuen medikua, psikiatra. Orduan hori zuk esaten duzuna personaia eta claro, bazekin pedok dakien guztia, Espainiako zientziaren pobreziaz, ikerkuntzaren hori horrorea edo eta bazekin Espainiako eta Espainiako egoera eta egiten dituen gogoetak novelan Espainiako jendearen ingurukoak oso gogoa eta beste gauza bat naiz eta kainoinetan sozietatearen edo elkartearen kidea izan egia esateko naiz eta hemen esan ezen oso donostiarra, osea, bosta txola ere, egia esan, azten baldin bazarete, harakatzen bere liburuetan, Juan Benetekin edatxitako izkibuekin, bakarrik ikusten duzu, maiz aipatu izan den esaldi hori, como en una ondarreta promiscua. Maian geunden muekazen, riskan edo txabolen konglomerado horretan, como en una ondarreta promiscua. Kasu haundiagoa egiten dio tiempo de destructionen Tolosari eta Tolosako jauntxoei, eta momentu batean Tolosako jauntxo enpresario batek esaten du, justu, ibaiak izan behar dula zikina, justu zikenkeri horrek hori dela, gure aberastasunaren seinale. Ibaia garbiri balego, esan nahiko luke hemen industriarik ez, hemen lantegirik ez, hemen dirurik ez. Eta hori irakurtzea, orain, ibain zikin bat, gure hori ondasunaren edo gure aberastasunaren, edo paskatu haien aberastasunaren seinale. Orduan, badakizue, ikusi nahi baduzue el próximo otoño. Irakurri patxabaz, irakurrita baldin baduzue, tiempo de destrucción. Saiatu lortzen edo hemen irakurtzen la condenada belleza del mundo. Martín Santos, Luis, Polloen dago
lurperatoa, en la tumba 342. Bale, honekin, bueno, eldakit, nik itxegin dut berriro. Zuek duzue azken aurreko hitza, bai ez galderarik, reflexiorik, gogoetarik, ez, bueno, hori, edo zinemara, edo irakurtzera, edo ardo bat hartzera, edo nahi duzuena. Bale, mila esker. Jaun-Andreok, gogoratu, zuen eserlekuetan egon aretoko arduradunak esan arte. Por favor, permanezcan en sus asientos hasta que el personal